Hain nago pozik, herririk herri bili eta entzuten dodana entzun. Badaukaguz hautagaitzetan, talde onak, lantaldean lan egiteaz hitz egiten daben hautagaiak. Proiektuak dauki esanak, eta gauza bi uztartzen da bez. Behar bada kontinuismoa be bai, baina ilusinoa be bai. Eta kontinuismoa bera, ez da txarra. Eta are gitziago lehenago Euskal Alderdi Jeltzaleagon bada, lanean eta indarrean. Guk proiektuak prestatu egiten doguz, hausnarketak egiten doguz, datuak biltzen doguz, herritarrekaz hitz egiten dugu, entzun egiten dugu, eta horren ostean agertzen gara gero gure programekaz. Hori behin egin badugu, lau urtetan ez da mundua amaitzen. Eta lau urtetan beharrak gehiago egiten dira sarritan. Beraz, horretarako dago Euskal Alderdi Jeltzalea. Kontinuismo deitzen da ben horretan, gizarteari benetako erantzunak emoteko. Eta norbaitek hasitako proiektua, gero baten batek bere bidean jarraituz, helburua lortuko dagoela bermatzeko. Hori da Euskal Alderdi Jeltzalearen ibilbidea. Hori eskaintzen dautzagu gizarteari. Hori dalako benetan guk sinesten dugun herri zerbitzua eta politika gintza. Aberrigintza herrietan hasten da. Aberrigintza udaletan hasten da. Aberrigintza Eusko Alderdi Jeltzaleak bermatzen dau Euskadin.